Bueno, aspaldian Garagardoaren inguruko bideotxorik egin gabe eta pasaren astean justo aspaldiko partez baita Garagardo dastaketa egin genuenez hemen bertan etxean gaurko podcast txorra hau edan genuenen inguruan izango da eta batez ere probatu genituen estilo kurioso batzuen inguruan. Eta, nik eta baina esango dugu nongo Garagardoak dastatu genituen, danak fabrika berekoak edo ekoizle berekoak. Eta jende txakoak diren Drunken Bros Garagardoak probatu genituen. Hortxe, marteka, joango naiz jartzen dastaketaren imaginaketa, batez ere, nolakoak pakakina edo latak zelakoa dien ikusteko, eta, Garagardoaren beraren kolorea eta olako kontuak, bitxa eta olako kontuak. Eta, bien bitartean, zer dastatu genuen, zertzen eta zergetik ekarri nahi dudan podcast honetara. Batez ere, estilo batzuk izan zirelako nahiko ezagunak eta batzuentzako ere nahiko harrigarriak egingo zaizkizuelako. Esaten nuena, Drunken Bros, eurak ez dakite justo lehioztarra dira, no? Oraintsu bertan ez dakite zenbat egongo diren proiektuaren atzean, garai batean bi pertsona ziren ikuste, eta oain Zamudion dute Zamudioko ez dakitzen nongo poligonoan dute fabrika. Hau ere, antza denez, bere tabernatxo txikia dauka, bertora dastaketak eta egitera joateko edo bertoko kaineratatik eta edateko, hori tap errun esaten zaion hori. Eta esaten duenez, Drunken Brosen historia, zehazki naiz arituko noizkoa diren esaten, ze hemendik garrantzitsuena Garagardoak eurak izango dira. Baina bai egia da, hemen Bizkaian eta 3 produktugile ekoizle nagusi izango genituela, kalitateari deritzonean eta nire gusto pertsonalari deritzonean, eta horiek Laugar, Gordesolan, Drunken, Zamudioko zea hortan eta Boga Mungiko beste poligono batian izango liratezke. Egia da, Boga beste perfil bat duela, publiko orokorrari zuzenduagoa, beste pila baino, eta Drunken, Laugar bezala, neko Garagardo bereziak egin dituztela, eta ez dihoatzela publiko zabalago baten bila, baizik eta Garagardoa ezagutzen eta gustatzen zaion jendearen atzerik. Hau da, IPA kontu guzti horiek eta Imperial Stout eta dauden mota guztietako Garagardoak probatzea gustatzen zaion publikoa. Eta horren inguruan eta, lehenengo Garagardoa aurkeztuko dizuet, hori imaginetan eta ikusten duzu, ez dakite, orain temu dago, baina kopa hauek teku uste dute atera zirenean, desente diala ja, Garagardo kontu hogetan goratu 2010 aurrera hasi zitzaizkigula gehien bat hemen Espainiako estatuan eta Euskal Herrian baita noski, eta teku uste dute izan zera lehenengo marka edo holako kopatxoak atera zituenak. Ardoaren antzekoak dira, baina ikusten duzuenez angulo handiekin eta hor justo ahoan holako zabaldu egiten dira pizkatxo bat, hori usaili eta sudurran gora egiten laguntzeko. Hoi dira, Garagardotarako eta erabili behar ditugun kopatxo bereziak, eta, ikusten duzuenez, gorri kolorekoa. Gorri kolorekoa, eta hauek badira beste famili bat, gaur egunean normalean familia horretan sartzen ditugunak, fermentazioa
kontenedorearen edo inoxidabliaren goiko aldean egiten dutenak fermentazioa, beraz, nolabait esateko esposizioa kanpoko bakterieta handiagoa den hoietan, eta zenbaitzu batzutan ez direna komenigarriak, eta horretxeagatik horiek ere fallotzat jotzen ditugu, baina egia esateko badaukate garagardoen hirugarren familia batekin erlazioa. Ze, karo, duten zapore garratzaren gatik, ze sour izeneko garagardoetaz ari gara, eta sour izena ezinbestean anglosaxoietik datorkio, eta garratza esan nahi du besterik ez. Eta bat dira familia haundi bat, Europan zehar, historikoki, edadura nahiko zabal izan dutenak, eta nolabait esateko eta daukaten zapore horretxegatik erlazionatu genitzazke Flandrian historikoki egin izan dituzten lanbik edo legamia basatiz sortutako espontaneoakik sortutako edo hartzitutako beste garagardo haiekin naizta ez diren familia berekoak. Baina, zaporeak hain dira demagun estremoak, batzutan ere antzekoak direlakoaren sentsazioa izaten dugula probatzerakoan. Baina esaten duenez, printzipioz. Eta nahiz eta sour familiak Alemania iparraldean tradizioa handia eduki, fermentazio altuko, eil itxurako edo familiako garagardoak izaten dira ohikoan. Jakin badakizue gainera, ohikoan ere, braseria edo garagardoa brasatzen eta egiten duten fabrika txikiak, artisaskoak, komatxoen artean, normalean fermentazio altuko garagardoak egiten dituztela, horien inguruan, sortu zen 70. hamarkadan estatu batuetan, artisautza asko iraultza berri hau garagardoen munduan. Bueno, esaten duenez, gorri kolorekoa eta marrubi eta elorri beltza. Erderaz eta black currant ingelesez eta arandanos, beltza dianak, endrinaren antzekoak edo, patxararen aranaren antzekoak edo. Bueno, ez dakit elorri beltza den edo de montre, baina, black currant edo, arandano beltza. Zapore hori zuen, marrubila, nik arandano beltzek eta badakizu horiea, iparraldeko edo kontua direla, Engalaterran ohituago dago horrelako arantxigien munduari itxatxiago daude, hemen Mediterrane aldean edo Euskal Herrian gaudena baino. Baina, garagardoak eta kolorearengatik, krik izeneko beste horien antzekoak, badakizuean industriala dira, framboas eta izeneko melokotoi parkatu, garagardo hori batzuk melokotoi zaporearekin, baina ezagunena, hemen behintzat, estatu mailan eta Euskal Herrian, marrubikoa, marrubila, ez dakit marrubila den, baina, framboesa oso ezaguna da, eta taberna askotan aspaldianik izan dutena. Horren tankera ere hartzen dute, baina, esaten dugu, garagardo hauek igual, beste familia horrekin, hartzidura espontanearekin dutela erlazioa, naizta industriatik normala denez, ez diren espontaneoki hartzitzen edo fermentatzen. Baina, hortxe daude, eta hauek ere antzeko parezido dira. Ez dira ingozoak, framboaz eta horien ikuste askotan ere merkatu frantsesarentzako zuzendua daudela, eta frantsesei garagardo kontutan eta baldin eta ez badakizue, garagardo oso gozoak, oso azukratuak. Gustatzen zaizkie, lefe badauka beste variante bat, baita ere frambuesa edo
marrubila dana, gorri-gorria, eta ura, bueno, karamelito bada, hauan, egia esateko, Baina, bueno, hauek karamelitorik esan dugu garratza, beraz pentsatu limoian, eta horretxegatik ere askotan ere fruta kontuak eta egokiak dituzte, bueno, freskotasun horrek ematen diona, goraipatzeko edo. Eta, bueno, imaginetarik ikusten duzuenez, garagardo, esango dut, atraktiboa edo, bisualki. Eta, bueno, udaran eta, edautu asko edango genukeena, nahiz da, bueno, edozein momentua egokia den olako garagardoekin. Beraz, goratu, beste familia hori ere baduzuela, koteletan ere antzeko parezido, Koteletan whisky sour edo pisco sour beti ere badugu hortxe beste kotel familia bat eta horiek garratzera egiten dutenak dira eta hemen ere atzeko parezido gertatzen da. Beraz, bueno, hor badugu familia zabal bat, aspaldian iaia desagertzeko egon zena, baina gaur egunean, fortunately, zorionez, mantentzen direnak edo batzu behintzat berreskuratu egin direnak. Eta justun bideo horretan edo zentzu horretan hartu behar dugu, oraintxe ikusten ari zareten bigarren garagardoa. Hau, kiwia zakan, bueno, barkatu, lehenengo garagardoaren izena eta hortxe duzue, ez dakite Didi izan zen, baina bueno, hortxe duzue imaginetan, orain askorik ez dugu goratzen, eta bigarrena Prince deitzen zen, kiwi jasakan baita, baina hau softwarea ez, hau zan, beste estilo kurioso bat, eta aspaldinain galdua izan zena, Leipzigen, Alemani iparraldean, Alemani ipar mendebaldean, bizi iraun zuen, oraintsu gutxira arte, eta, justo desagertu zenean, handi gutxira, artizautzaren kontu berri hau heldu zen, eta gauza berriak. Bilatzen zegoenez, errezeta berreskuratu egin zen, Leipzigeko azkenengo fabrika batetik, eta gaur egunean goze, ahoskatu ez dakit ona ahoskatzen da, baina, bueno, goeze, hori, ez dakit den, goeze hori berreskuratu egin zuten, hasi ziren, mikrobrasatzaile askokan Alemania aldean. Eta goze horrek, nahiz eta esen berezkoa Leipzigekoa, zuen erlazio kurioso bat, han hurbilan dagoen beste zonalde mehatzari batekin. Antza denez, goze ibai hori pasatzen den zonaldea, edo esparrua edo area, mineraletan oso aberatsa zen, mehatz esplotazio handiak izan ziren berto, Euskal Herrian bezala, edo hemen enkarterrietan bezala, 19. mende bukaeran. Eta mineraltasun guztiarek antzaenez urei ere ukitu gatzatu bat, gatzatua ez nekia, baizik eta gatzarena, ematen zion urari. Eta, karo, ura denez, garagardoa egiteko lehenengo osagaia, egia esateko, garagardo haiek, zapore berezia izaten zuten, badakizue gatza, sukaldaritzan eta potentziadore bezala erabiltzen dugula. Glutamato izango balitz edo kurria edo beste milaka espezie bezala. Espezie, bai ez da, pimientatadako kontuak. Eta esaten nuenez, garagardo kuriosoa eta orain zorionez berreskuratu berri duguna. Eta
eta Drunkenbrosek atera duena Prince izenarekin eta kiwiarekin nastuaz, eta oso gozoa. Zer gertatzen da, esan dugu oraintxe bertan Sauerren familia hau nahiko zabala dela, aurrekoan, hau da gorri kolorekoan, eta honetan gertatzen dena, hauek, bai, fermentazio altuko garardoa direla, familiako garardoa direla, baina hauek ere beste familia batekin lotzen dira. Garigardoen familiarekin entzutzen eta biak ere, eta Sauerrak kasu askotan, Sauerren artean historikoki badago bat oso famatua dena, Berlina Baiza, Berlineko zuria, garigardo bat, zuria garigardoekin erlazionatzen dugun adjetiboa da, Alemania osoan, eta bai eta Belgikan, Big Beer, edo Big Bia, Belgikan, Flandrian, hobeto esateko, eta aipatzen nuenez, Berlina Baiza hori da estilo honetan ezagunena, eta pixkatxo bat beste guztiak, Sauer guztiak, eta goze estilo berri honetakoak ere, horretan egiten dute pixkatxo bat lotura. Garigardoak dira, eta horrek esan nahi du, uneko 35, igual gehiago ere, gari maltaz osatuak daudela. Eta ez pentsa inolaz ere, nik orain asmatu berri dudan termino hau, kasualitatezkoa dela, garigardoa, ze lehengo gunean ez dakiz irakurtzen eta, edo Instagrameko konturen bat edo ikusten, enteratu nintzen, garagardo hitza, bizkaitarra beti esaten du zerbezia, eta nik uste nuen garagardo hitza izango zela gipuzkoarrek eta erabiltzen duten hitza baino, ez, garagardo hitza ere bizkaitarra da. Bueno, bizkaitarra baino gehiago, cuidao, bilbotarra, ojo al Cristo, ze azkenean, niri izena bezala, sortzaile berbera du. Sabino Arana Goiri. Arek, antza, sortu zuen, neologismo bezala, beste asko bezala, garagardo hitza, eta, mantendu izan da historikoki, eta behira, bere bila ez, kotxa esateko, edo izpiri jakina, periodikoari deitzeko, baizik eta, garagardoa mantendu da euskal hiztunen artean. Beraz, garagardotik ateratako ardoa bada, garila duen garagardoari garigardoa ditzea, ez da txarra bait, ez da, termino hori erabili inolako beldurrik gabe, garagardoa ere neologismo hutsa da. Esaten nuenez, familia zabal bat da, Berliner Baiza, edo Berlina Baiza, aita edo ama nagusi bezala dutenak, eta gozearen, edo guzearen kasuan, orain, ez dakite, leku gutxitan dago, salinzaturiko edo gatz komponente hori duen urik, edo ibairik, edo konturik, manantialak eta horrelako kontuak baditugu, baina egin normalean balni horien eskuetan eta egoten dira, olako bereziak eta komertzializatzeko, eta garagardo tegirik nik ez dut ezagutzen, olako itxurri duena, eta berez Drunkenbrosek eta beste guztiek egiten dutena ohikoan da, gatza bota. Drunkenbrosen Prince izeneko gozari noski Euskal Herrian tokatzen zaigunez, ainarako gatza, noski, hori asko ez dute behar, holako garagardoek. Baina igartzen zaie toke potente hori, lehenengo tragoa batez ere, igartzen zitzaion, itxasuan sartu eta deskuidan olako trago bat hartzen dugunean, jasotzen dugun, uranen jasotzen dugun, gogortasun hori, gatzaren kontuarekin. Eta honek, saporeko aldetik eta naizta zurbila horiska eta zen, baina gero ahoan eta, berezitasun hori izaki, egia esateko, nabari zitzaion, gorpuzkera nabarmena zuela, eta,
interesgarriare egiten du gero janariarekin dastatzeko edo edateko, beraz, poteo baterako edo pintxo batzukin eta hartzeko edo lako konturen baterako, gara interesgarria eta, dastatu genituen artean nik uste, gomendagarriena izango zela, baldin eta, probatu eta gero, gustoko baduzue. Gertatu daiteke, noski, gustoko aizizatea eta. Hori Prince Garagardoari dagokionean, konturatuko zineten eta haintxe konturatuko zareten, normalean guztiek ere kantari batzuen eta izena dituztela data hauek, oraintxe justo ez dute goratzen, ez dakize, badute linea bat, eta linea horretin beti egiten dizkiete omenaldia, eurei gustoko dituzten kantariei. Hantan, Didi beste kantari bat da, Aretha Frankinen Garagardoa ere dastatu genuen, aizen gehiago, ni ez naiz oso musikazalea, baina, melomanoak bazarete, beste punto on bat, olako Garagardoa dastatzea, eta, gustoko dituzuen artista horien, musika entzuten egoteko. Guk, pasain astean, jakingo duzuenez, Extremoduroko kantariaren kantuak, berregogoratzen ibili ginen, Roberen kantuak, naiztan berezikin, ena izan oso fan handia, badakizu gure garaian, eta ni, zutagarren, atxezukagaren, eta etxaiaken, eta zeaken, fansa, horiek entzuten genituen, eta Extremodura egia zeteko, ja nagusitan heldu zitzaitan, niri, beste askori etzela. Besterik gabe. Ixe, goze, probatzeko veneno ona. Gero ja, pasatu ginean, orain modan dauden Garagardoi, edo Garagardo artizauetan, Ernamuina ez, zera kolumna vertebrala diren ipa hoietara. Eta ipan artean, oraintxu famatuen direna jaizi ipak, eta gero, bazituzten, Drunkenbrosen katalogoan bazegoen New England bat, eta gero Double New England bat. Orduan, estilo horretan, jaizi ipak ere nahiko antzekoa dira. Normalean oloa eta eramaten dute, beraz, badute alde batetik, laugarreko festako zera hartan, Beatrezek esaten zigun bezala, clear, jaizi turbio da, eta New England estiloa ere bere garaian, jaizi zen, oloa eta namaten zuten, gozo, garrastasun edo mikaztasun, lupularen mikaztasunari, gozoarekin ekilibria talortzeko, eta oloarek, beste ondorio bat zan, Garagardoa, belztu ez, baina opako itxuran jartzen zuela. Eta, hiru probatu genituen, jaizi ipatik hasita eta ez dakit areta zen doble New England edo, horintxe ez du goratzen. Eta, perfilak ere betikoak, hortan ere, laugarren festatik pasean nintzanez, eta han erbila baino gehiago jaiziak izan zirenez, betiko lupulua, lehenengo New England istiloko Garagardo hartan, goratzen naiz lupulua berez nahiko vegetala sala, exotikoa, mangoa eta olako usaila dituena, baizik eta beste familikoa, matojo edo marihuaneroa esaten dioguna, eta beste bideaten ez, areta areta uste duzela doble New England eura. Egia esan gorputzata egatzen zetzaiola, 8 gradu alkohol zituen arek, beste guztia, 6,3, 6,6 izaten zuten, baina areta ja 8 graduera joan zitzaigun, eta ari gorputzata nabaritzen zitzaion, baina guztiak ere, esaten duten, New England kontu hori edo oloaren
erlazioa IPA baten, niri gustan zait, ematen dio, beste ekilibrioa, beti igartzen da, eta, garai bateko lehenengo IPA haiekin alderatuta, oso ezberdinak dira, garai bateko Brewdog Dog eta punkipa adibidez atera zanean, uazen oso IPA fina zaporean, goputzean baita, baina gero, karo, mikatz, garrastasun kontu, mikatza, amarrako, ez da, puntu hori oso ondila zuena, eta, karo, haintzen, garragodaren goputza haintzen fina, gero, garrastasun, mikatzaren zaporea asko handitzen zela. Aretarekin alkoholarekin hori baretu egiten da, eta oloarekin baita. Beraz, areta egia esateko, nahiko garagado erosoa edoteko, nahiz eta 8 gradu zituen. Hortan nada destacar, hori da orain dagoen estiloa, antzaenez, eta jendeak horiek eskatzen ditu. Niri bereziki esan dizuet, oso gustoko dudan estiloa, baina hontan ere esan beharra dago, jaisi kontu hauek eta askotan ere marketing itxura gehiago hartzen diedalanik, benetako estilo bat izango zirena baino. Eta azkena, betiko moduan edo zein daztaketan egiten den moduan, beltzarra da bat, horiek ere gustoko ditugu, eta noizean baina olakoren bate hartzea ere, egoki izaten da. Eta, horretan gainera, dipan, baina izenak eta, pasan asteok izan zen, eta ez dute zer begiratu. Dipan Black uste dut zela hua. Eta, pixkatxo bat frikiak zareten ontzako, ikusten duzuen izan banaitzela, Lovecraften nobeletako, eleberrietako, Tuluren, zea ura antzesten zuen ez horretxegatik, eta niri egin zian grazia ura hartzea. Bestelare, Imperial Stoute prototipiko bat, kafeari oso lotuta, 10 graduko alkohola, eta, gozoa, eta, setoso, ez dakit esan den euskeraz, baina, burbuia eta gutxi, erraz eraten zena, eta mantentzen zuena hauan, eta bere kontu, melositate kontu guzti horiek. Baina, errepaso lan generala eginik eta esan ditzuet, gozea izan zela niretzate deskubrimentu bat, gehiago probatzeko zerakin gelitu nintzen, goze gehiago edo Drunkenproseko goze hori behin-beinago, berriz ere hartzekotan edo, eta hoi, ezagutzen ez bazenituzten, bazaten dizuet, hemen Bizkaian mailan, eta kontu frikitan, boga esaten dugu, beste bide bati zuzenduta dagoela, negozio karteran edo, eta Drunken laugarren kalitate bedekoa dela, eta egia esateko, kristoren braseria, hemen margen deretxan. Beraz, Zamudira eta nik uste trena dagoela, arantza, eta baldin eta nik uste ez dut uste poliguna oso egongo dinik, propaganda pixkote egitea, eta nero nire noizbeten pasatzen nahi zen handik, zen laugarrekoa, nahiko ezagun dugu, baina zaila da bertora heltzen. Aber Zamudio horretan Euskotoneko zeakin, Bilbotik zuzenean, eta gero handik Moskor itzulita, ez da baino trena eta metroa, eta ez dugu biziketarik ez, biziketa kotxerik hartu behar. Hauze, abenduko, Garagadon inguruko bideotxo hau, kanpoan hotz egiten du, eta biziketarekin ibiltzen naiz, baina, grabatzea eta kontu egia, gelditzea eta ostea eta berriro, biziketaren hasita, kosta egiten da gehiago, melako baten, egun berotxuren bate atean zaigun, eta beste bideotxoren bate egiten dugun, Muskiz inguruan edo Triano inguruan. Besterik gabe, eskerrik asko berriz ere bideo txorra hau ikustagatik eta horren artio.
nafarra, ardoriko berena, ardo gorri nafarra, ardoriko